izkinez gogorazin duzien ginen. Uztut bizitza guztian izan garela, zerruko argia, torte pilo bat eta jarritu dugu hori. Eta orain ba, pozabe bai, ba, alaba bat, bueno, alaba biak eutuen bat Durangon bizide, eta abe bai, abe hartu dut nahi neban bai. Eta guztu, abe da be, kale hartzen, bizitzen, eta lehenoko aldi dintzat. Niretzako iso izan zen pixkat desbardinen, ez da hori erozen aldizkarik edo erozen horreketxen, ez da? Eta gauza bat desbardinen. Eta hor txekitzen dabe bai zelako loturi dan, akpide duen hartin, horrek erakusten dabe bai zuk handik zelako kontxantzi, ez? Eta sentitzeko modu bat akpide duenak edo irakurri sentitzeko modu bat konta itxen dabe gugotik, nahi dabe jakin zer nahi duen jakin eta hola xe erantzuteko. Azten hartzen dute hori errebizti etxin, arpiedune gaz urte pilo baten, eoten ga, ba, ise-ise zain, noxa aliako etxe argia, bat ez be, bertan agertzen dizen artikulu, zelako enfoki motetzen, nintzako sakondute, objetibidea handixaz, ondo landutako artikuluk eta ba guztua. Ez dema sortzen dute inguru hasi nintzeko, eta duten zertzen argia, do, zeruko argia, eta ordu. Ze, bueno, orduan alfabetatze kanpainak eta egitzen genuen, orduan eguen anaitasuna eta zeruko argia. Eta, ba, bueno, alfabetak, nik ikasketak egin ditzun erdera. Eta orduan, ba, nik euskara zen alfabetu dutzen nintzen, eta ba, un alfabetatzen hasi nintzen nien, ba, konturitu nintzen, ba, mundu hori izan. Eta niretzako, ba, orduan hasi zen agertzen beste mundua moduen, ez? Euskaraz bizitzeko aukera bat eguela, eta irakurtzeko zerbait zegoela, eta hori. Eta, bueno, hasi nintzen ja, lanien hasi nintzen nien, eta nire lanboko soldata ja alkine banien eta hori, ba, esan abako, bueno, pues ni hartu dut nahi gona, eta justu egin nintzen, ba, bietan, netasuna eta zeruko argia. Aurrera jarraitzen da proiektu bat isati, Euskal Herrian, Euskaldunentzako eta orokorren gizarteentzako beharrezko dalako eta bakarra dalako hori, informazio kritiko eta zabal hori eskaintzen dabena euskeraz, gaur egunen.